Kaixo, ni 6. mailako ikasle bat naiz. Raul dut izena. Aurten adenak esan dugu gotxa miresgarria egiteko, baina beste modu batean. Aurten esan digu gure panpin kutunena ekartzeko, gure liburu kutunena eta gure abesti kutunena. Hau Josi deitzen da. 3 urtekin eramaten du nirekin bat. Batzuetan lo egiten du nirekin. Eta oso barregarria da. Hau nire liburu kutunena da. Dejad pasar los pirañas izenekoa da. Irakurtzen ari dut, baina asko gustatzen zait. Eta orain nire abesti kutunena ikusiko dut. Ya llegó la noche, hay un efecto y se detiene el tiempo. Hoy me dijeron que te vieron en la arena, en la pieza de la playa en una hiena. Consecuencia de cerrar el beco y gas. Enrique Iglesias, Notxidea, izen burukoa da. Entzun dut asko udan eta asko gustatzen zait. Eta hori izan da nire gotxa miresgarria. Agur.